Zuei, gure ikusle zareten guztioi, gure jarraitzaile sutsuei, gure fan txoroei. Zerbitzu berri bat aurkeztu nahi dizuegu. Gure fraileek eskaintzen duten Demaseko zerbitzua. Bekaturen bat egiteko arriskuan ikusten alduzu zeure burua. Tentazioan erortzeko zorian altzaude. Ez altzarete bekatu hori egitera ausartzen lasai. Gure fraideek zuen zerbitzura daude. Eurek egingo dute, bekatu zuen izenean. Jo, Gabon, ubebikoitza, bekatarienbatasuna.com hemen da. Hemen gaude gure parrokitik. Zuek, zuen familiako jendea akatzeko, txikitzeko, burua bitan puskatzeko duzuen gogoaren zama gure gain hartzeko. Gure jangoikoaren graziaz, Facebook, Twitter edo emailez bidali. Bidali ahalik eta azkarren zuen arazoa eta gurea egingo dugu zuen bekatuaren zama. Horretarako baitago ubebikoitza, nola zen? Bekatarienbatasuna.com. Eta una hemen, aste honetarako aukeratu dugun emaila. Rosarito Aldabalde Treku. Rosaritok dio Jose Ramon bere zuia Gabonetako ospakizun hauetan pixkatek gaizki portatu dela afarietan, konversazioetan eta besteekin batera jateko orduan lotxagabe aritu dela. Ai, Jose Ramon, ea familiarekin txintxoago ibiltzen garen. Eta zu, Rosarito, ez larritu. Zuk barkatu zazu eta gu gainontzekoaz arduratuko gara. Bueno, az gaitezen ba. Bai. Jose Ramon, zuge jale, zu normala, zertzea bazu, zertzea bazu, esparraguak eskukin hartzeko eta maionesan bustitzen hasteko. Esan, zeintzea zu kosta zeizunakin Rosariton alaba aurdun uzten 2 urte kosta zeizu ze pasatzea posturagin ezaltzen duen, asmatzen, esplikatu inbarri zantzen zeitzun da nundik sartzen. Ara eta beste gauza bat esango ez berrize, apostreta aiatzako baldorba kantari haste bazea puzkar baten grazioso nahiten, ara 12 apostolik ipurtzulotik banan sartuko izkizeu. Ara, Jose Miguel, malaustian hartzen egin izan. A ber, Jose Ramon, hiri nola esan behar zaizki gauzak. Iez alaiz kontu bat zen, nazkarri zikin bat aize izela. Seko inutila aizi, olkita. Hartuzak, hartuzak munduko zesangorik ekoa, 50.000 pertsona. Ta tontona ia izla ospera. Ik abundio zauteko dekz, ba ez da. Ba pentsatzak abundio tontu hauan, ba iare tontoguan. Abundio ikin konpatuta Einstein uan. Jangoikoak inteligentzia balatu zonian, han Galilean, ia Euskal Honunean goitzan, han ez behintzat. Kabentzoz, hurruna oitea harrapatze baut. Kabentzoz jata bertan emangoit belarrondokuakin. Jesu Kriston bueltapila emangoitiak. Baleia behotze nahi nauket. Ta ni behotze panauke eskupeta hartu. Ta Judasen atxoak ete izangoa. Judas nealdian Judas. Santuaek. Ni nauke zautzen. Ni honian onanak. Oin txarrian bale. Era, ego me absolvo in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bueno, Rosarito. Obeto, Hola, Obeto. Eta zu, Jose Ramon, a ver, Eta zuek, badakitzue, familiarekin arazotxoren bat zue, gurekin kontakuan jarri bildurrik gabe. ubebikoitza, bekatarienbatasuna.com.